hiltzen gaituzte. Beinola, denonak izan ziren lurrak kendu eta gosez hiltzen gaituzte. Asmatutako herrien mugen tartean, itsasoan, itota hiltzen gaituzte. Etxean, kolpeka, irainduz, gure gorputzak gorrotatzen irakatsiz, hiltzen gaituzte. Lantegietako lanordu luzeetan hiltzen gaituzte. Euren lubakietan, demokraziaren izenean, hiltzen gaituzte. Ziegaz ikinetan hiltzen gaituzte. Gure denbora saltzera behartuta bizi eta bizi barik hiltzen gaituzte. Baina guk, bizitza hautatu genuen. Komunitatearen bizitasuna. Elkar zaintzaren babesa. Elkartasunaren samurtasuna. Auzo boterearen indarra. Bizitzea hautatu genuen. Ez bai genuen beste aukerarik. Ez genuelako ezer galtzerik. Kateak besterik ez. Eta lanari ekin genion, txikitasunean, nora ezean. Saiakera, saiakera, auzo oso bat bizi berritzen hasi ginen. Erreka lehor, gure trintxera bihurtu genuen. Espekulazioaren kontrako trintxera. Bizitzaren gotorleku finean. Herriaren espresio hor ordea, potentzialitatera aldatzaia duenean, zanpatua eta suntxitua izan behar da. Erasotu, kolpatu, edo asimilatu behar du kapitalaren hidra gozetuak. Horrek ez digu egunotasunak enduko. Mendeetako borrokak eraikitakoaren defentsarako irakaspenak dira. Erasoak, lorpenen seinale baino ez dira. Eta orduan, erasotuak izan ginenean, inoiz baino zenago oiukatu genuen bizirik geundela. Bizirik behar dugula. Lanean jarri ginen, ohi bezala. Inurri txikien antzera, kapitalak suntzitutakoa berreraikitzen eta beste mundu bat posible dela erakusten. Eta inoiz baino indartsuago etorri ziren gurera irriak, lastanak, auzolanak, paretetako koloreak, bilera amaigabeak. Berriz ere etorri ziren gure lanaren fruitu txikiek sorturiko zirrara zentzugabeak. Gorputzak astintzen dizkiguten irrika iraultzaileak. Zeozer ari da errotzen lurpean. Kristalesko gazteluak eusten dituen lurraren azpian. Kolpeka daude puztuz doazen aziak. Datozen belaunaldietan jasoko den usta honek, bere ala lehertuko du lurra.